Errigora balioak identifikatzailea sortu dugu. Gure produktua gure balioekin estuago lotzeko tresna. Ekoizleen parte hartzean oinarritzen den berme zigilua. Bermatzen du produktuaren osagai nagusiak Nafarroa hegoalde eta erdialdean ekoiztu direla. Bermatzen du produktua ekoiztu duen enpresan euskara normalizatzeko plana garatzen ari garela. Bermatzen du produktua ekoiztu duen ekoizlea Errigoraren auzolanetako partaidea dela. Bermatzen du produktuaren osagai nagusiak ekoiztu dituen nekazariarekiko harremana bidezkoa izan dela.